Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurko lehenbiziko atalean. Asier Ormazabalekin egonen gara, bera tomategintzan aritzen den mutikoak, kontatuko digu nola antolatzen duen bere lana. Ondotik bigarren atalean, Aragizko behiekin, salmenta zuzenean aritzen den Peio Sarratearekin egonen gara, eta azkenik saioari amaiera emateko, Intiako albaiterua den Imanol Rekondorekin solastuko gara. Badakizue, Euskal Herriko baratzeko produktu estimatuenetako bat, edo estimatuena dudik gabe izarra, tomatea izaten dela. Etxeetan nekez lortzen da tomateak ontzea, tomate honak ateratzea, baina horretarako badire Euskal Herri mailan, da profesionalak. Eta horretarako hoberena izanen da, hor ikusten dugu ordenagailuaren beste aldean, Asier Ormazabal dugu, Barasoaingoa. Eta bueno, Asier, halaxe da, ez? Zu buru belarri tomategintzan ibiltzen zara, ez? Bai, bai. Bai. Pixka bat... Bai. Jendeak kokatuko dugu pixka bat, Barasoain Iruñatik hurbil dagoen herria da, ez? Hala da. Egualdera 25 kilometrotara dago, Baldorban kokatua eta hortzen dokate inbernaderoak, eta hor bizina eta kalan. Bai, eta bueno, iparraldean, Naparro iparraldean, baino eguzki gehixio egiten dunez, ongi etortzen zaizue. Bai, diferentzia badago, bai. Bai, pixko bat gaian sartzeko, ez dakit noiztik nora edo nolatan hasi zinen tomategintza mundu honetan? Osaba batekin hasi nintzen, hasieran 2001 urtean hasi ginen preparatzen paperak eta negutegia montatzen, eta 2002 urtean hasi ginen ja lehenengo tomatea landatzen. Eta ordutik tomatea besterik ez dugu egin, orain dela 6 urte, nire osaba jubilatu egin zen, eta nik gelditu nintzen bakarrik. Eta beste persona batekin, beste langile batekin, egiten dugu lana biek elkarrekin. Bai, orduan betiaren egutegian, ez? Pixo gauzak aurreratzeko eta hobeiki ateatzeko. Hori da. Urten bi landaketa egiten ditugu, bat udaberrikoa eta beste udazkenekoa. Oraingoa otsailean herrialdera landatzen dugu, eta hemendik gutxi batzutara hasiko gara berriz tomatek hartzen. Gero San Ferminetan kentzen dugu landere hori, berria jarri, 3-4 egunetan, eta irailean hasierako hasten gara berriz tomateekin, abendu arte edo. Bai, orduan, tomate azkarki ateratzen duzu, ez dakit zainketa aldetik da lan handia da, edo zer da batipat kontutan hartzen duzuena? Bai, egunero joan ezaten da, nezta nahiko mekanizatuta egon, automatizatuta egon, eta, astean behin, buelta zaio landere guztiak, 5.000 landere ditugu. Hori nahiko lana da tomateak ez dugunean, gero azten denean ja tomatekin ere, lana dituzten da. Orduan, enterten izteko badugu. Bai. Ez dakit, variedade aldetikan, ze variedadeekin egiten duzuelan, edo zer da eskaera gehien duen varietatea? Bai, bi variedade egiten ditugu. Bat, jak variedadea da, eta bestea badugu, beste variedade bat, hemen esaten dena autoktonoa o zarro egiteko bat, eta erdi bana egiten dugu invernaderoa. Gero, komerzializazioa bananduta jak hori alde batetik eta bestea batetik. Bai,
Hori da. Eta beti ere, bueno, azkenean zuek gustora itzen zaete lanean, baina produktu horiek iritsi behar dire konsumitzaileen gana. Ez da egite nola izaten den pixoa salmente edo banaketa hori? Bai, gure kasuan guk egiten dugu dena, gehiena, bueno, badira tomateak kolpetan etortzen dira, orduan badira hola produzio pikoak eta horietan beti merkairuñera joaten gara, han diru bezero ditugu, eta han banatzen ditugu. Produkzioaren gehiena hor egiten dugu, gero beste almazen txikiago batzuetan, eta badugu ere web orri bat, orain dela 7 urte ireki ginena, eta hortan ere eskaerak eskatzen ditugu, eta prestatu, 3, 5 edo 10 kiloko kutsak ditugu, eta hori agentzian bidez, MRV edo segurro dena dela, horrengo gunean tomateatu eta horrengo gunean etxetan izaten da, eta peninsula osora bidatzen dugu. Bai, ze web horriak ze izena du edo? Bai, webikoitza.saboratomate.es. Bai, eta bueno, horrekin ziurtatzen du, tomate nahi dunak eskura izanen du horren gunean. Bai, hori da. Guk eskaera jaso, arte ditugu eguerdiko 3 baino lehen, orduan egun hortan hartuko tomateak, sartu ditugu kutxetan, arratsaldetan furgoneta etortzen da, eta hurrengo egunerako etxean dago. Bai, ez zuk esan bezala, Iruñatik ere hurbil xamar zaudete, Iruña bezalako hiri bat, Nafarroko populazio handiena bertan egoten dena, sumatzen da ere bezero asko hirikoak direla? Bai, guk egia zen, Nafarroko web orrian, Nafarroko bezero asko ez ditugu, generalean gure tomateara fruta dendetan izaten da Iruñan, orduan jendeak ezagutzen duenak behintzat eta gogoko duenak badu erosteko aukera. Baina web orrian gehien bat Madrid edo Alicante edo, bueno, toki guztiako bezeroa ditugu, eta horiek gure tomatea lortzeko zailtasun asko dituzte, eta, bueno, probatzen dutenean, segitzen generalean erosten. Bai, un seinale ona, ez, hori gustatzen zaiela. Bai, salbuespen edo alarma egoera hontan gauden honetan, pixka bat ez dakit nolarik zareten zuek bizitzen, ikusten dugu familia etxetik dabilela ere, danak etxetik, baina tomatearen lanak atenditu behar duzu eta ez dakit salmenta aldetik handa nola dauen. Bai, bueno, lanekin, badu Nafarren nekazaritza departamentutik paper bat eman duten guztioi, bueno, nekazari guztioi, lanera joan alde izateko, inongo problemai gabe, lana normal ari gara egiten, eta hemendik egun gutxitara hasiko gara tomateak saltzen, orduan ikusiko da. Badakigu web orrian bidez ez dago lehenengo problemarik saltzeko, badakigu ere bai merkaderien lanean ari direla, beraien zailtasunekin, han kontaktuan ez egoteko eta kontu zibili behar dira, baina badakigu lanean ari direla, orduan ikusiko dugu, ze eragina daukan. Bai. Berez, urtetik urtera salmenta gehiago duzu edo estabilizate landare kopuruetan nahiko estable duzu edo urtetik joaten zaite gehiago landatzen? Ez, nahi estable dago bai. Bai, honera urte askoia datugula. Hasieratik inginuaren ganadera 3.000 metrakoa, ez du handitu, hortan gelditu da. Bai hartu dugula hemen sekano zaten den hori, familiko lurrak eta garia gara eta beste landare batzuk egiten ditugu, orduan tomateakin hortxe egitu gara, badugu salmenta nahiko bat, bezero konkretu batzuk, eta ongi modatzen gara, beraz, oraingo ez du metrotan nintzeko hori. Bai, orduan, tomateaz gain lantzen duzu ere zerealak edo zituak ere, orduan? Bai, hori da. Garia, garagarra, edo koza, jarrak, pentsurako jarrak, bai. Bai, azkenen, diversifikatzen duzu, ez? Ezin zarete menpekotasuna izan bakarrik gauza batera, ez? Hori da.
aukera banuen nik, nire familian lurrak hor zeuden, eta, bueno, orain dago 5 urte, hartzen dutuen ja, nire osaban jubilazioakin batera, orduan hartu nuen laniteko mutil bat, eta berak lagutzen da. Bera inbamaderan dago, eta ni pixate alde bitan. Bai, hori da. Beti ere naturan menpere hori bai ez, hori askotan, bueno, uri asko dela, kosetxa inberdelikan edo bildur hori ez. Bai, beti zerura begira, ez? Hain mobilakin, badira bate aplikazio egueraldiak ematen duten horiek, orduan, begira, bai, jendeak uste du, egutegian ez duela olako garrantzirik horrek, itxia den toki batean, zuk nahi duzuna jarri dezakezula, baina ez dela, akirik gabe, batzea gauzak ongi ateatzen, gero temperatura artifizialke eman dio zaiokezo, baina argirik ez. Orduan, bueno, bai, beti egon geraldian mente, baina beti ongi gaizki azkenean ateatzen dira gauzak. Bai, eta bi landaketatik tomatera esan duzu bi remesa bezala landatzen duzuela, ezagit, zeinek salmenta gehien zeinek izaten du biakantzeko? Hobe saltzen dena orain txiko, orain estin hasiko garena da. Jendeak badu tomate, bueno, gogozea baduzula, negua pasata, bada tomatea orain neguan ere bai, bueno, beste tomate klase bada eta beste kalidadatekoa. Orduan, lehenbizteko hau gustora hartzen da. Gero, udaldean, uztaila eta guztuan guk ez dugu tomaterik, baratzetan izaten da nahikoa, eta gero ja, iraian hasten garenen berriz, baratzetako hasten dira pixate beraka, orduan atertzen gara gu berriz, eta, bueno, bai, ongi saltzen da. Bai, badituzu ere ez egite zonaldeko eskolaren bat, jantokiren bat ere, edo ez? Ez. Zoritxarrez hemen, inguruko eskola guztiak, badut ezte beraien jantokiak eta sukaldeak enpresa batekin, profesionalak. Ez dago sukalderik hemengo eskoletan. Bai, gure eskualdetan, bueno, herri txikitan, jantokiak eta normalean bertako produktuekin saiatzen dira bentsat hornitzen, eta, bueno, denborarekin aldatzen den hori ere, bai. Oso ongi hasier, eskerrak eman, azalpen hauek emateagatik, jendeak badaki, Iruñatik hurbil Soainen tomate aitzon egiten direla ere, eta egun batetik bestera etxetan izaten aldela. Eta, bueno, gure partetik, zaindu zu eta familia, eta ongi segi. Eskerrik asko. Berdin, eskerrak zuei. Orain honetan, Peio Sarrate albandoztarrarekin gaude, bera hor dugu ordenagailuaren beste aldean, eta Peio Sarratea badakizue, bera ere, Aragizko behiekin ja urteko adreia bat lanean, gaztea duguna arren, eta Peio, hala jarraitzen duzu ez, nahiz eta konfinazio egoera honetan, COVID-19 dela eta, zuk zure eguneroko martxarekin, ezen duzu hori utzi ez? Ez, alaxe da. Naiz eta egoera txarrunten egon, nekazarik eta beltzainak jarraitu behar dugu ekoizten, jendeak elikatzen segitu ahal izateko, eta segitu behar dugu lanean kalitatezko eta osasungarriak diren produktuak izateko supermerkatu eta denda txikietan. Bai, zu Baztango Zaporeak elkarteren barruan zaude, eta zuk Beitikotx abereak izenearekin komertzializatzen duzu zure aziendaren haragia. Eta alaxe da ez, momentu hauetan ere, zuk ere salmenta zuzenarekin jarraitzen duzu ez? Bai, jarraitzen dugu, erramare dut igo eta dena ingarela, eskaera gehiago izan dugu, azkenean jendia ez da etxetik atratzen, eta bertan konsumitu behar du, eta alde hortaik, egoera txar bat da, krisialdi beda, baina, egia da gu ongi defendatzen nahi garela salmenta zuzenan aldetik. Bai, behar bada egoera honekin jendeak gusto hartuko dio horrelako erosketak horrela egiteari, eta igual jarraituko du dinamika horrekin, ez? Pixka bat igual salmenta zuzen horiek telefonoz deitzea edo kontaktuan jarrita, ohitura falta da askotan, eta honekin igual jendea lotuko da gehi gortara.
Bai, pues azkenean erosoago edo seguruago da, pues gu geu gatia beren hitzetara produktu ematera beraiek supermerkatura eta barrian. Eta nik uste behin probatzen dutena, pues haunitzek benpin berriz ere hola modu duten eskatiko dutela. Ez bakarrik nire produktu, baizik eta bertze ekoizleek salmenta zuzenan bidez saltzen duten produktuak ere bai. Bai, hori gertatzen da, ez? Askotan esaten da, bitartekari asko dagoen lekuan, beraiek ere diru zati bat eramaten dute, eta azkenean abeltzainak kobratzen duna eta erosleak ordaintzen duna, hor bada difentzia handia. Salmenta zuzenekin beti ere murrizten da difentzia hori, eta ezagit jendeari zer eskaintzen diozu edo jendeak zer galdetzen du. Bueno, pues guk eskaintzen dugu aratzen aragie, 5, 10 eta 20 kiloko lotetan, batez ere pues hiri aldean, gero egia da hemen mendialdean eta jendeaia osatzen dela aratxe erdi ere erostera, pues denek batuguleko gure etxetan kamara eta handiagoko, baina batez ere aratzen aragie. Bai, eta beti ere geroz eta kantitate handiagoa edo kilo gehiago erosi, proportzioan preziore merkexoa aterako da, ez? Bai, oide, 5 kiloko lotea 12 euro kilo ordaintzen da, 10 kiloko lotea 11 eurotan eta 20 kilokoa 10 euro terditen. Eta gero atxe erdie, pues 9 eta erdi euro. Bai, eta beti ere, lote horietan, aragia izaten da pixka bat denetarik edo... Bai, deneta animalien pieza guztia daude, azkenean da zu karatxe oso bat hartzen bat zinun bezala, baina 200 kilo aragi eman berre, pues 5 kilo. Da zatiketa proporzional bat. Bertamatuzu pues, fileteak, kostillarra, gisetzeko aragie, aragi xiatue, txuletak, solomila, denetai. Bai, eta salmenta zuzenarekin beti aritu zara, ezagit urtean zehar badituzu ere pixko bat pikoak izaten dire salmenta aldetikan edo gehien konsumitzen diren data batzu badire ere edo... Nabaride, ude aldean beti moteltzen da gehiago, jendia azkenen kanpora gaten da, eta batez ere uztailea eta abuztuen bai nabaritzen dela bajon bat maten duela, igual horrez dugu animalia osoa saltzen, erdik egiten dugu, baina behin ja irailetik goiti aurrek eta eskolara hasten direlek eta etxan egon behar dutelek, hor ja nahiko berdintxu ibiltzen da berriz maiatzaldera hartu. Bai, salmenta hau ere egiten duzu ere pixua jatetxetara ere badituzu bezeroa jatetxetan ere edo? Ez, momentuz ez, dena partikularra egiten dugu eta partikularrei ez dugun saltzen aratxak bitartekarien bidez mugitzen dugu. Bai, hori da, ez, zuen prioritatea hori da, lehenbiziko salmenta zuzen egin, eta geratzen dena saldu gabe hori, bitarterekin saldu ez. Aixo. Bai, ezagite Iruñaldera ere saltzen duzu edexente? Bai, gehien bat Iruñaldean saltzen dugu, egiarteko hirien animali beti hiltzen dugula ikatsalde guzti pasten dugu banatzen, Iruñaldean, herriberan ere zertxo bait, estatu maldean ere bai, turistak eta etortzen direlaik baztango zaporrea folietuak badire baztanen baran, eta horien bidez etortzen dire gure ikulure bizitaitera, eta gero, hemen baztan, bortziriak, hemen ja gehiago jendia, zauntzen dakun jendia, zonalde unten. Bai, eta pixoat azkenan zuen lana da, kalitatezko hazienda ekoiztea, aragilona ekoiztea, baina, eskatzen du alde batetik hazienda ongi zaintzea, eta bestetik ere, denbora eramaten du pixko bat komerzializazio salmenta horrek ere, ez? Bai, denbora desente ematen du, iduridu ez, baina, marketing lan batin behar da, gauzak ongi prestatu behar dire, loten bolsak prestatu behar dire, arras gainean egon behar duzu, ez palime duzu pauso bat gaizki edo pauso bat atzen du nahi. Bai, ezagit haziendaren hilketa nun egiten duzue, gero zatiketa bat ere egin behar da ere, ezagit nun aritzen zarete lan horietan? Iruñeko hiltegien hiltzen da, Iruñen orai Salinas de Pamplonan dagona, protekan, gero despiezia eta enbasadua Sanguesan egiten dugu, Karnikas mutiloan, bertan amatani egoten gara, dena ongi emateko, badugu karneta de manipulador de alimentos, eta behin goizian dena prestatzen dugule, despieza eta enbasatu egiten dugule, gure kotxean badugu kamera espezial bat, beren paper guziekin, sortik ja Iruña aldera gaten gara banaketa itera.
bueno, Iruña eta Maian. Orduan ez duzu aspertzeko denborik, ez, egun oso okupatuak, bai. Egun horiek dire nahiko lotu, bai. Bai, gero partikularre ere, banaketa egiten duzulika, aldu garela, telefonoz deitu, betire behar da, denbora hori ez, dedikatu. Hori arrasongi antolatu behar da, azkenan jendia ez da egoten atxalde guzti zuri esperoan, orduan bezeroen zerrenda hartu behar duzu, beraiekin gelditu ordu batean, eta nahiko bizi ibili behar duzu, ez baduzu berandu ibili nahi. Bai, eta zuia salmenta zuzenarekin ja bolada bat eramaten duzu ez? Bai, sauten 5 urte ingotut. Bai, hori da, guain gizartean konturatu gara behar bada, zer nolako garrantzia duen bertako produktua konsumitzea eta salmenta zuzena edo erosketa zuzen hori egitea ezinbestekoa dela. Eta guain behar honek, behar bada, lagunduko dizue, pixko bat bultzakada bat ematen, salmenta gehiago egiten eta jendek ohitura hori izaten ez. Alde guztia baute bera alde hona azkenean ez, alde txar guztiek, alde hona izaten dute beti. Bai, hori da, nik uste orai momentu dela aprobetxatzeko, eta eskaparate hon bat izaten aldela, gero eta bezero gehiago izateko, eta ez ni bakarrik jendia kontzientziatzeko gure lana nolakoa den, eta gure esentziala garela gizarte unten. Bai, Peio, ikusten dugu ja, lanean ongi aitzen zaretela, eta jendeak eskartzen duela zuen lana, zuen aragia erosiaz, eta jarrai dezazutela orain arte bezala, zaindu ere, pixka bat osasuntsu ibili, kuidadokin banaketak taiterakoan, eta beste bat arte egonen gara, Peio. Vale, esker mila honit. Bai, jaio. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Hirugarren atal honetan, Imanol Rekondorekin gaude, bera Intiako albaiterua dugu, eta badakizue aspalditxotik, zerri sektorean aritzen da. Eta Imanol, azkenean COVID-19 eritasun honek, bazter guztietan ari du eragina izaten, eta ez dakit zerri sektorearen kasuan nola ari zarete pixka bat bizitzen egoera? Gure lanaren alde batetik, aigera gutxura bera lana minimoak egiten, aldan gehiagi ibili gabe, nahiz eta baimena badugun, orduan egin behar danak egin behar dira, baina nola bate gehiagi arriskatu gabe. Eta gero, sektorean bertan, eragin izan du bi gauzatan batez ere, bat, txerri industrialean prezioa oso altutik zegoen, eta jarraitzen du, baina jetxin da. Zegoen, martxuen aurrenean zegoen 1,5 zegoen, eta orain 1,4 jetxi da. Hala ere oso altua da. Kontuan izan behar da, urtetako mediak izaten diala 1,1 edola. Txerri hila, txerri gizena, pixu bizikan, ez kanalian. Bizirik kiloko 1,5 euro. Bai, 1,5 inguru goitik ibili da, 1,50. Eta oain berriz jetxi da, 1,55 edo 1,54 edo lakon bat. Gutxura bera. Hori da, azkenian, Txinak berez peste afrikanengatik txerri asko hil behar izan duzitun, eta orduan bera da erosle importante bat, eta ikeragarri hilo ditu prezioak horretan. Eta Espainiak salmentan 140-150 Txinara eramaten nahi da, eta orduan, prezioa ikeragarri jo da. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, gaitz honek, pandemia honek, eraginduna da, txerrikumea saltzen duten ekoizleek ezin dutela saldu.
Bueno, ezin dute saldu, restauranteak eta tabernak eta itxita daude, eta orduan, bueno, salmenta era batez, baina era bat galdu egin da. Orduan, ari dira kongelatzen, ari dira gauzak egiten, baina, bueno, egoera oso larrien jarri ditu horretara aitzen diren ekoizleak. Bai, pena bat, ez, pixka bat, behingoz zerri sektorea indartsu zagoena, eta, bueno, dana kontent, eta orain, zerrikumeak saltzen dituztena batipa, geldirikan, ez? Ezagit, badiren salmenta zuzena egiten dutenak, edo badak katerik horretarako, edo nola dago pixka bat? Nik uste gure sektore horretan ez dut uste sortu da nik olako gauza berezirik. Seguru izanen dela partikularki bat ematei dena, edo nola batxe aidena, baina ez da, naiz, adibidez, hortuko kontutan, edo barazkietan, eta lehendikan bazen mugimendua, eta hori igual bizkortu da, txerrikume kontuotan ez. Adibidez, txuletak saltzen, eta behi txuletak eta olakoak saltzen, eta hiltegitatik izan du da olako mugimendu bat, eta lehen bazutelako nolabateko bide bat erdi egina, baina txerrikume kontuotan ni dakidala ez da olakorik. Bai, azkenean hori da ez, zerrikumea gustura jango lukena jatetxe batean kanpoan, jatetxe jan beharrean, etxean aukera izango luke zai ez da ez, labian sartu eta beroaldi bat eman da gustura jateko ez. Poliki-poliki baten denez, pixko bat gauza normalizatzen, edo bintzat, zate azkenean zerrama horiek danak, umatzen direnak ez, hor daude zerrikumeak, eta irtera bat eman bartzaie. Bai, hori gertatzen zaigu guri horretan, eta arkumeekin eta xuriekin eta gauza bera gertatzen da. Kontua da, gero, txerrikume bat labeako eta komplikatu izaten da etxetan, ja ez? Eta jendia behar du haunitz, eta eotea, eta, gero, ez da inerrexea. Eta xuriekin da arkumeekin da gauza bera gertatzen da, ez? Sentido hortan, bi sektorei mina handi egin dio. Bai, eta orduan, pixka bat etorkizunari begira, lehen lehen ez, pasatzen bada pandemian edo limitazio horiek, joanen da poliki-poliki normalizatzen. Bai, kontu bada, sektore horri izango da, seguraskona azkena irik zabalduko dena, eta, beldur handia dago, horretan. Bestela, zerrik izenak eta aragia esportatze hori, arazorik ez da esportatzeko orduan, edo printzipio ez dute trabik batzen? Ez, merkantzien da mugimenduan ez dago arazorik. Orduan, Txinatik eta ere ematen dira berdin, zerbait, pixka jetxi da, nik uste gehiago ez ere ematez dutelako, baizik eta beldurra edo langile faltare izan dute hiltegietan, eta, holako arazoa gertatu dira. Baina bestela, trabarik ez dago batetik bestela merkantziak erabiltzeko. Bai, beste porzina afrikana hau, aipatu zenun azkeneko elkarrizketa ingenulikan, Europa aldera sartua zela, ez dakit momentuan bauzuen daturik, edo kontroltua dago, edo nola dago? Horre arrisku handi bat badago, oraindik ere, Polonian badago, bizkortu da, leheno Polonian bazean, baina basurretan bakarrik. Eta Polonian oain azaldu da zenbait ustiategitan, etxaldeetan. Eta gainera Alemaniatikan 10 kilometrotara. Eta Alemania sartuko balitzake, hori jada izango litzake merkado komun bat bezala, alemanak ere asko esportatzen dute, eta alemanen txerri guztiak hemen geldituko lirateke. Horrek prezioen jetxiera nabarmena ekarriko luke, eta nahiko arazo sortuko luke. Orduan, pestea ere hor dugu, peste afrikanoa edo dena izurrete hori hor dugu, eta arrisku handian gaude orain ete. Bai, Frantzia aldetik eta bestelik kasurik ez da ez, bestela hola? Ez leheno izan duzen Belgikan kasu bat, eta basurdetan eremu bat itxi zuten, esitu zuten, eta hor lortu dute gelditzea, baina besteetan ez dago arazorik, momentuz. Arriskoa litzateke hori, Poloniatikan Alemaniara salto egitera. Bai,
Eta peste horren aurrean prebentzio gisarataz zonaldeko bertako baserritar abeltzainei ze gomendio ematen zaie edo zer dio araudiak edo? Bueno, araudia batez ere dio bioseguridadea. Bueno, guk orain etxetan da pandemia honekin edo COVID-akin erraten digutena, ez dugu utzi behar gaitza sartzen, orduan hori nola behar da, pues, neurri jarriz ez, garbitasuna, animalik eta ez ekarri inondikan, itxiturak eta ongi egin, eta hori dena, orduan gauza bera da. Orduan kontua behar da, ez gero jaten da emateko, pentsu emateko, ez jana errestoik eta ez emateko, betire horra arrisku deoten diretan. Bai, basurdeetan, hor bada arrisko handiez, basurdeak eta zerreiak gurutzatu ezkero ez, eta kasu horretan, bai ikusten da, pandemia honekin, COVID-19ekin, gizakiak etxean geratzekin, hazin da basatia bat ipat ere, bere leku gehiago hartzen ari dela, eta behar da hurbiltzen ari dela, lehenu ibiltzen altzen, etzen lekutara, ez? Horra, arriskoa izango zen, basurdeak hartu ezkero peste Afrikan hori, oso hurbilibiliko zela, ez? Bai, kontua da, gure txerriak kanpoan balima ditugu eta itxiturak eta ez badira bihar bezalakoak eta ez balima do esia behar bezala egina, basurde horiek eta ikusten nahi gara nola ugaltzen nahi diren, nola beldurra galtzen nahi diren eta edozein tokitan azaltzen diren, arriskoa biderkatu egiten da, ez? Egoera honekin, hori garbi dago. Naiz da, oraindik basurdetan ez dagoen hemen ingurun pesterik, izurrite hori. Bai, eta bukatzen joateko Imanol, pixka bat albaiteru lanetan orain ze tokatzen zaizue pixka bat, baserritan edo ikuioetan zer izaten da? Bueno, gure lanean lehen bezala igera, batik bat gestioa ematen eta arazon bat balimado ura zuzentzen eta lort saiatzen, baina ontzean egoera honekin ez dugu gutxixiago egiten dugu, minimo egiten dugu, naiz eta gestio eta eman behar da berdin, eta naiz eta txarriak nola integiat dihoazten, bihar diren prozedurak eta bete behar diren. Bai, oso ongi, gure partetik, eskerrak eman, denbora hartzeagatik, badakigu denbora badugula, baina behar da ere borondatea, eta zu borondate beti izaten duzu, eskerrik asko azalpen hauek emateagatik, eta espero dugu, peste porzin afrikan hori kontrolatua izatea, eta guk pairatzen ari garen pandemia hau ere, kontrolatzeaz gain, lehen normalidadera bueltatzea. Eskerrik asko Imanol da zaindu. Eskerrik asko zuri, gauza bera. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman ez zuen arretegatik, agurtzen gara datorren saio arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.